enigmen liburua. Lapurra ontzi barruan. Arantzontzi japoniar bat lanera abiatu da Urranditara. Lanaldia amaitutakoan, kapitainak dutxa hartzea pentsatu du, eta bere kabinako mahaian utzi du bere urrezko erloju baliotsua. Dutxatik irten eta erlojua falta lapurra topatzeko tripulazioari deitu dio, eta banan-banan galdetu die ia zertan ari ziren berak dutxartu bitartean. Sukaldariak esan du sukaldean zegoela afaria prestatzen. Makinetako buruak adierazi du sorgailuaren egoera konprobatzen ari zela makinagelan. Kontramaistrak esplikatu du bere kabinan zegoela kukuska bat egiten. Ufa, hau logura. Guardiako marinelak azaldu du ontziaren bizkarrean zegoen bandera ondo ipintzen ifrentzuz edo atzekoz aurrera zegoelako. Nor dabil gezurretan? Eta enigma argituko dugu. Guardiako marinela izan ere Japoniako bandera berdin-berdin ikusten da atzekoz aurrera.